Zuek umetan frakaladorrakin egiliko zinik. Bai, hori bai. Frakaladorra. Eta gero, ze edadetan hasten zinen? 15 urte. Ja, botella pixaten gero, eskolia itxi. Eta horren ez zinen ja frakaluziak egiten? Batzuk, ordutzik. Eskolia izteako nien frakaluziak. Mutile. Ja, desietan, ez da? Jode, frakaluziak inibituko dutzi leguta. Eta belon eta bote. Bestela belon batzuk beti urretute, apurtute. Hora joko galtza, baina belone libre. Bai, belonek beti urrutute. Urretute. Ibili begera, burtsoie da, jarrokotxe, kamion niuten da hori burtsotxu, etxin egin. Bai, burtsoiek. Bata, goitibera. Goitibera? Etxin egin. Goitibera. Burtsoie, esaten duzu horreri. Burtsoie esaten dutzen. Burtsoie. Goitibera. Eskolara eta ekarrike, gehoareke atza gora erulen bierda. Bueno... Eta bizio egiten zen duen etxean? Etxin noa, etzobra, untzak etzobra, geugure ondo untzak zertzien, jole, hortzet zama. Zeuena izango zen, herriko horik onena, ez da? Onena. Txarna bat zame honen zatzen da, baina arrabatatzen da dana jarritea eren da, baten arrekoa, bezin arrekoa, dana arraskotzen bezin, urretute, hanka guzti belen, eperdete, apurtute, pragak eperdena, absolutute, eperdete biztan.